Hortxe egituen Salaberria eta Lozagazti, Orio eta San Pedroko presidenteak elkarren ondoan Euskal Telebistako monitoretan estropa dago ikusten, baina behin bueltan hasi direnean, Olazagazti abitia batean hanka egindu esan ezin dut aguantatu, hau nervio handiegiak dira niretzako, hemen gauzak oso larri daude. Bueno, estropada oso polita doakigu, eta iruntzi hauen artean momentu honetan ez dutuzte 2 segundurik izango denik, beraz, oriotarrak orain lasai xamarre egoteko moduan dira. Izan ere, irudiek ez dute gezurrek ezaten. Lehen ikusi dugu behar bada baserri barkatu, postaren bateko abantaia izango zuela tiranek, orain ere hor nun bait, behar bada Oriok hor bigarren luze honetan zertxo bait galdu du, baina eusten ari dira. Bueno, ikusiko dugu, tiran, erreferentzionen arabera aurretik etorriko litzateke, San Pedro ere hor da, Orio ere hor da, momentuan diferentzia txikiak dira, ea zer gertatzen den amaiera. Nik uste dute orain arte talde guztia duten guztia ematen aritu diela, ez? Bezperako edo joan den igandeko errenta, hori hor dago behin orkestuko guan eukitzen, ez? Orain ja, azkeneko luzean erdipare iritsi dien honetan, orain azten die pixka bat indarrak, ahultzen horrela, ez? Eta hemendik aurrean nik uste dut hasiko direla pixka bat pentsatzen, burua galdu gabe, joan den igandeko errentare hor daukatela, ez? Horrek ez du ezan nahi, gutxitu egin behar dutela edo amur eman behar dutela, ez? Baina burua hotz-hotzean hartu eta esan, ez kezaen lertu orain, zergatik joan den igandekoare hor daukagu, ez? Orduan, hiru taldeak bertan dauden bitartean, hori joi ez dio eskutatik igezi egingo, eta hor buruan ikusten dut hotz-hotza eukiko dutela, ez? Oriotarrek erabaki azkar bat hartu dute, ziaboga egin bezain pronto, bigarren kalearen bila joan, aruntza joan, eta horretan ari dira, parean izatea arerioa garrantzitsua da, eta behar bada hori egin nahi izan dute. Helikopteroaren erreferentziaren arabera, San Pedro agian orain pitin bat aurreraturik, Tiran eta Orio ere hortxe dira, isla hurbil, ikusi nolako jendetza, atze nolako emozioa, hau bai benetan goi mailako ikuskizuna, Jaun Andreok, Euskal Telebistaz, nola ez ba, zuzenean, hementxe dituzue, Kantauriko untzirik onenak, zartu dira orain baia inguruan, nor baino nor, lehia gogorra dago, Hondarribiak amore eman du, Hondarribiarrak erne festak behar bada, tragoska triste batez hartu beharko dituzte Hondarribiarrek, gaur untzia eskasari baita, ez dago ez hiru onenen mailan, eta erne Kostape eta Hondarroa lehen txandan ondo aritu baitira. Orain untzien arteko diferentzia txikia da, eta hartu nahi nuke, hemen zuek kamera bidez ikusten duzuen erreferentzia honetaz aparte, gure begiz baserri, oraintxe akuarium paretik pasako direlako beste erreferentzi bat. Erne San Pedro behar bada tostaren batetako abantailaz. Hor da baita ere Tiran, eta hor da Orio. Oriotarrak buruz ari baldin badira, kortare ikusten dut oraintxe akuarium paretik pasatzen, Oriotarrek eusten badute, txanda ez dute irabaziko, baina bandera bai. Erne, Jaun Andreo. Nik uste du baiez, nik uste dut hiru talde hauetatik lasaiena dudarik gabe hori jokoa jongo direla, ez? Ikusten dute, ez Tiran eta ez San Pedro, ez dutela urrun, ez dutela eskapo egiten, hor daukate orain buruan errenta, eta nik uste dut hor lehia gogorren eukiko dutela Tiran eta San Pedroen artean nork estropa da gaurko hau irabazi. Nork txanda irabazi eta zailkapen nagusian nor bigarren sartu. Izan ere Tiranek 3 segundutako abantaila baitu, 3 segundu terdi. Hor, lehen orain arte hori aipatzen genuna, hori jo berriz, nik uste dut postura eokinean dikoala hiru taldetatik bera, ez? Eta bestiek hori daukaten, gaurko estropadan lehia bizi-bizian bitaldeak, San Pedro eta Tiran. Hor ikusten dituzue untziak, Txiki Larrañaga bere mutilak animatuz, Orio eusten ari da, eutxi egingo dio joan zen asteko errentari esker, eta garaipena Oriotarrentzat izango da. Txanda nagusia irabazteko zailtasun gehiago, ikusi Galiziarrak, ikusi San Pedrotarrak, hemen Oriorentzat izango da bandera, txanda nagusia ordea, behar bada, Galiziarrentzat izango da, Jaun Andreo. Eta hau da azken urtean ohituta gauden irudia, ez joan den igandekoa, ez? Segundoa oso gutxin tartean, hori hiru taldeak sartzea, ez? Oso ikuskizun polite ematen ari dira. Hor ikusi dituzue balizak, hemen untziak, 19:15, markarik ez da izango, ez egun batekoa jakina, ez da 2 egunetakoa ere, oraintxe 19:40 gora, markarik ez, Jaun Andreok, hortxe dituzue untziak.
bandera Oriorentzat. Txanda nagusian garaile Tiran. Bigarren San Pedro. Hirugarren Orio. Beraz, hor dituzue denborak segunduren bat Tiranentzat. Bigarren San Pedro, Tiranek Oriori 4 segundu inguru. Entzu. Orionak Olazagasti, eskarrik asko, emozionatuta benetan. Bai, aladek ez, ikera arrizko estropa ikusi dut, eta, bueno, bandera ibintzat eutxi zio, ez, eutxi zio. Hoxe guan, helburu nagusia hori guan, tanda irabazen egin, ez da posible izan, lehendabiziko kaliakak aso ze esana izango zin, baino, bueno, alata guztiz oso pozik gaudek, ez. Ez da, lasaitik azken dugu gure arte. Ez,